Eta gero, mutikotan, zu desafio batzuk egiten hasi zinen, nok montero basan horre desafioak? Hogetan. Hogeta bilen joan, pedikuen. Zate zuen, horrepe baizaak. Da, jogatuz joan 2000 berezta. Zein jokatzu basan? Zera, gure tio, Marcelo, Marcelo egin zuen, da tio, bai. Baina, aretxe gartizuen zera, da, gartirik eta jokatzeko. Da, bitorizea jontzen joan, azeta izuen, zertu. Da, segitu, jokatzen hazinean. Zuk orduan, 16 urte zen basan? 16 urte, maiztin dinte. Da, hogetak, 14, hilin bizen 2 de septiembre, San Antonio egun dinte. Horreka epedeik betxatuzak, 15. Orduan, urtebiko aldearekin, hogetaren kontra, desafioa. Bera jatizan ezabizioen da gukatu. Lehenengo jokatu zuen, Bitorizan lehenengo, Bitorizan, erabazik. Orduan nebizik erazten zen beraz, sortu zenero. Da handi sortzeun nahi beren, tenespezela Durangotik, beteta, top bera pronta ire, da han bera zintzen. Da han urte betera, zaldi beren, hori betxakak, lagu ez, bost zegoa dute. Da zaldi beren erazintzen, otabit jogota bat, lehen goiurek erazintzen. Gero, handik ez nebu budjetera, lagun bat, beste bi. Eiber, lehenengue, otabit jogota bat galdu. Da gero, handik sortziunera, Bitorizera pizkatizko jodite guruntzen, baina orduko gaetoran, bera, jokatzen, bera, garo. Urtebiko aldea hor handia. Garo, da, otabit jogota bat galdu, eta otabit jamaoz beste zioat, beste galdu entzada Bitorizera. Azalneko beste galdu.